30 urte. Aita hemen jaiua, ni bizi naizen etxe honetan, amak barrenekua. Momentuan, 19 urte amazkit, Eusko Trenbideak Sozietate Publikoan lanean, azken 4 urtetan zinegotzi izan naiz, Zestuko udaletxean, eta zaletasunen artean, eretan oso komodo sentitzen naizen lekuak dira, bat mendian, naturan, eta bestia irakurketan. Eta esango nuke bizterretasunik nagusienetako goiek diala, kirola aparte utzitan. Horrekin lotuta, esan nahi dut, ez? Ez dakit, elkarrizketa honen bueltan ere, guri hasiera batean egin planteamentua danbolinetik, nire hitzez oso planteamentu aberatza zana, eta izan zen beste herritan iken duena, ez? Bi hautagaiak elkarrekin jarri, eta herritarren aurrean areto baten edo, eztabaidatxo moduko bat egin, bakoitza bere eredua aurkeztuaz, eta gero herritarrei ere galderak egiteko aukera emanaz. Ez dut ulertu, baina guri izan zaigu beste aldetik dagoela hortako prestasunik, eta orduan, nik danbolinek eta herritarrei diotan errespetu batik elkarrizketa eman dut, baina nik egia esan, alde batetik pena hartu dut, ez? Iruditzatelako, alkate gai izateko prestasuna daukanak, gutxi denez, herritarren aurrean arpeia eman berko den dukela, ez? Pena handi bat eta horretik, pentsau nahi dut, urrengo hauteskundeetan eta ondorengo ardura honekin, ez dela bertako, ez? Iruditzatelako herritarren gana hurbildu indar deula, eta oso ariketa sano izango litzakela. Garikoiz Mendizabal naiz, 45 urteko zestuarra, ofizioz eta afizioz txistularia, dakizuten bezala, eta, azkenengo 2003-tikan Bilboko udal txistulari banda zuzentzen ari naiz, eta orain, herri konpromisua bultzata, herria maitxe detelako, beste modu honetara lan egiteko animatu naiz. Feminismoak azkenengo urtetan ikaragarrizko indarra hartu du. Ikusi besteik ez dago martxoak 8an, zestuan egontzan erantzuna. Eta nik eta jartzen naiz, inguruko herritan udaletxeak hortan asko lagundu du. Adibidez, emakumean jabetza eskolak sortu dira, emakumeen maiak, emakumean txokoak. Horren inguruan zuk zehazko dazkazuen. Nik garbi izangoet. Gora borroka feminista, eta uste gaina, zorionez, feminismoak indar hartu du, hori egia da, eta hemen injustizi sozial handi baten aurrean gaude, berdintasuneako urratsak eman egin behar dira, eta horrek esan nahi du, gizarte hau kontzientziatu egin behar dugula, nik neu gaitortuko, gizonezko bezala ere kontra esan asko euskatela, irudituzat kontzientzia maila bat hartu detela, eta udaletxean borroka feministak bere isla eduki behar du. Eta gero dira datuak, ez? Zestuan badaude datu soziodemografiko batzuk, eta nik bat emangoet, eta da, langabezitazioa edukionez, zestuan goi-mailako ikasketak dituztenen artean 22 pertsona daude langabezian. Kuriosu da, langabezian dauden 22 pertsona horien artetik, 2 gizonezkoa dira eta 20 dira emakumezkoak, horrek esan edun guztiakin. Orduan, neuri praktikotan bat, herriko txoko feministak, guk zestuan planteatze du gizarte harremanak eta berdintasunerako batzordea sortzia, hor leku izan behar du, iruditzezako baita ere beste erreskotan dago bezala emakumeen txoko bat sortu behar dela, azpiegitura batean bartzeela, emakumeen aldeko borrokan eragilean dabiltzan nahi, eta ezinbestean elkarlana, udala eta eragile feministen artean. Eta orduan, lehen esan daitena, borroka feministak azkenean leku izan behar du udalean, eta udalak ere bere ekarpena egin behar dio borroka horri. Injustizia baten aurrean gaudelako. Begira, garbi adieraziko izudet, guretzako eta niretzako ere gai hau gai transversala da. Eta genero transversalitatean sinisten degulako, bi modutara igerriko da gure lana. Alde batetik, funtzionatzeko moduan, forman, eta beste alde batetik, udaletxe mailan detektatzen ditugun desorekak saihesten eta zuzentzen joango gera. Nola? Berdintasun plan bat egin da. Berdintasun plan bat egin da gero, dauden arazo indarkeri edo ekintza desegokilei aurre egiteko protokolo jakin eta zehatz bat edukiko dugu, eta egia da, feminismoa berdintasunaren aldarrikapen sozial bat kalekoa denez, udaletxe honek ondoan izango du. Behar duen gauza guztitarako. Lokala berdula, lokala usteko beste hainbat gauza sensibilitate hori agertuko dugu eta hor daukagu. Beste edozein kultur talde edo mugimentuk izango duten bezala, bai. Kaixo Biloi, ni kultur eta kulturazpiegituran inguruko galdera badakat zuentzat. Begibistakoa da Zestuko kulturetxean egoera nahiko tamalgarria dela, tarkituta dago,
herriko hainbat kultur jarduerare ezin dira berta ondo egokitu, espazioa manaketare desegokia da, eta gaina mugikortasun arazoa dazkain pertsonantzat ez da batere eraikuntza bideragarria. Gaina, bertan aurkitzea herriko areto nagusia, baina ezin zaio erabilpen honikan eman. Orduan, nire galdera da, ia dakazuen planteamenduik edo proposamenik honen inguruan, eta hala bada, zein dan proposamen hori. Eskerrik asko! Bai, guk orain dela 4 urte, hau mahai gainean jarri genduen, ez? Diagnostikoa garbia izan. Kulturetxe horrek egin ditu urte batzuk, gure ustez ere kulturetxe hori dagoen bezala bere ekarpena egin du, baina agortuta dago. Eta orduan ikusten genuen da, gure belaunaldiak hori, bere garaian, herrian zeukan, herrigune historikoan gune bat, ikuskizun, kultur ikuskizunetarako izan zana, are ekarpena handia eman zuen, eta iruditzako apustu bat egin behar dela. Iruditzako dengo kulturretxia sormeneako gune bezala, ondo egokitu daitekeela, baina iruditzako zinbestian kulturareto batek herriko gune historikotik galeketak gertuen egon berko lukeela. Orduan guk planteatu genuen Elizondo antzokila berreskuratzea, hori tekniko ikusi behar da, antzerki taldetik eta esan izan zaigu, areke espazio aldetik arazo batzu ditugula, ados, eta gero dago, herriko gainontzeko ekipamentuen inguruko azterketa bat. Alondero etxea hor dago. Alondero etxea azkenian ondare bada, areto hori han guk uste egiteko aukera badagola, liburutegia dagoan, baina liburutegi hori anbulategi zarra ere pasa daike. Ni badakit gauza bekola esatia oso erreza dela. Honek eskatzen duna da, azterketa orokor bat. Herri mailan ditugun kultur behar izanak aztertu, eta horren benetan ze behar deune ikusteko eta duen berda parte hartze prozesu baten bidez. Guk orduan garbi dakau, horrengo legaldean, prozesu parte hartzaile bat egin berdala, eragile guztiak bertan izan da, zestua bezala herri honi eman genizaioken kultur pizkunde guzti hori aztertu, eragile ezberdinak egon eta pustu batein. Eta guk hori bai, iruditzezako kultura areto horrek egon berdula herrigune historikoan bide batez, hor egotiak herri jabea bizi berritzen ere lagunduko dulako. Orduan, apustu hori izangoa. Egia da, honek azterketa bat eskatzen dula. Eta gu uste dugu, legealdi hasierako urte betian, azterketa hori egin behar dela, eta legealdi hau amaitzeako, honi irten bide bat eman. Bai, badaukau proposamena eta oso zehatza da. Aurkezpenean esan nun, herri honek behar dula kulturak daukan indarraren araberako eraikin berri bat. Eta gure apustua da, orain kulturetxea daun leku berdinean, eraikuntza berri egitea. Non, dantza, musika, antzerkiak, modu duin eta ehar batean eskaintzeko. Hori da gure apustua. Ointxe dagoen leku horretan, beste eraikuntza berri bat egitea, eta horrekin denok ikusten dugun gabezia handi honi irtera bat eman, ez? Ikusita legislatura berria gerturatzen nahi dela, nire galdera da gazteria eta etxebizitzakin lotuta. Gaur egun gazteriak ikusita lan munduan ze zailtasuna azkan eta independizatzeko ere bai ez dakeela laguntza ikan, zuen programetan nola lagunduko jozue gazteriai etxebizitza munduan sartu ahal izateko? Bai, etxebizitza, munduko konstituzio eta legedi guztiak etxebizitza eskubide bezala etortzen du, baina gero praktikan garbi ikusten da, etxebizitza eskubide baino gehiago negozio haiteko erabiltzea da. Eta gaur egun dakau arazo bat. Askotan, alokatzeko, ordaindu beharreko kopurua eosteko baino garestiago izatea, eta orduan hor kontraesan handi bat sortzea. Guk uste dugu, erakunde publikoak erabat inplikatu behar diala, kontu honetan. Badakit etxebizitza espekulatzeko erabiltzean gai bat dala. Eta gazteak eta personak gure bizi proiektu egiteko ezinbesteko gauza batekin aurkitzen gehalako etxebizitza zitzeiteko orduan. Orduan, zestuan uste dugu, promozio publikotik, hori ez da behatu daiteke, baina iritzako alokario sozialeko parke publikoa eraiki beharko gendukela. Eta guk bi gune dazkau, bat, kale okerreko eraikin hori, eraikin gune hori bera dator, horrek interbentzio urbanistikoa deskatzeu, hor tipologia berriko etxebizitza batzuk eraiki daitezke, metraje bajuko hauakin, eta gero bestia da guztio bateko bloke guzti hori. Urte pilatan hori hor geldi daukagu, eta hor promotora horrekin hitzein, horren jabea den promotora egin hitzein, eta iruditzezako hor aukera egon lehikela, parke publiko bat eraikitzeko, alokairu soziala oinarri hartuta. Langabeziakin ere, garbi da, guk hartuko ditugu neurriak eta hau beste horretan hartu dira neurri batzuk, egia da, klaro, zestuan langabezi tasa azken 4 urte hauetan adibidez, oindala 4 urte, Azpeitin
zeon langabezi tasa zestuka baina handiagoa zen eta orain zestuka berez handiagoa da, ezta? Orduan esan nahi dena da honekin udalak ere pizgarri batzu mahai gainean jarri behar ditula, herrigunean esan nahi zestua osoan dauzkan enpresak bertako jendea kontratatzeko eta holago neurriak udaletxe batek hartu ditzake eta horrek bertako enplegua sustatzen lagunduko du. Bai, gai garrantzitsua da egia esan eta gure aldetikan konprometitzen gera orain martxan dauden alkiler sozialeko programak eta diru laguntzak mantendu eta alba dago sakontzea eta gero beste alde batetik orain berriki Jaurlaritzak utzik dauden etxebizitzak mugimenduan jartzeko legedi berri bat atera du eta horrek ere ahalbidetuko aldigu herri honetan dauden gazteak independizatzeko errestasun pixka gehiago eduki dezaten, ez? Kaixo, nik guraso elkartean hartzen dut parte. Hortaz, nire jakin-mina horren inguruan dator. Jakin nahiko nuke zeintzuk dien zuen proposamenak horren inguruan. Adibidez, eskolarako irisgarritasuna, parkeak edo solasaldiako tokiak, jakin badakizue gutxi daudela zestuan, eta ekintzen eskaintza aurrentzarako, nerabentzarako. Mi esker. Bai, gai hau, zestuan hezkuntza zentro nagusi bat dakau, herrigunien bertan behintzat, zestuai dagokionez, Aizarna eta Arruabekuak aparte, eta garbi dakau, hezkuntza zentro hori herrira gehi hurbildu behar dela. Horrek esan nahi hori urbanizatu egin behar dela, horrekin bate irisgarritasun neurriak ere ez ditu betetzen, da horiek ere egin egin berdi eta gaina proiektu batzuk eginda badaude, gero gauzatu egin behar. Parkei dagokionez gure ustez, frontoi zarra eta kiroldegian horrian dagoen gune hori berrordenatu egin behar da. Eta hor pena izan da, zaharran taberna itxita geho, hor giro bat sortuta zegoen, gurasoak eta umiakin, eta hori iztiak pixka bat igual indu giro hori pixka bat itzaldu. Gure ustez, zaharren taberna horrekin ere hobeto pentsatu behar da zein nahi dugun. Gune hori izan lehikea proposa batez ere, gurasoak eta umian arteko leku edo gune bat izateko. Eta horrekin batea dakau hor beste gune bat, momentu honetan salgai dagona, Kutxabanken jabetzan eta da TS gune guzti hori. Gure iritzez gune hori oso interesgarri izan lehike bertan parke bat egiteko, gune intergenerazional bezala ere erabiltzeko aukera izango duna, eta iruditzezako udalak, gaina, guke presioak eta ere pixka konsultatu ditugu, eta udalak lurroiek erosien berko lituzkela. Eta gu planteatzen duguna da, erritu pixkat, ez da, baina aparte ere, nahiko gertu dago, eta, ibai ondua da, ikuspegi ekologikotik eta ingurumen aldetik ere gune interesgarria izan lehike, umiantzakoan, aixialdi gune bat egiteko. Gure planteamentua pixka bat, hortik jungo litzake. Bira, alde honetatik gure lana modu honetara joango da. Aurrentzako Euskal Herria plaza ekipatu nahi dugu atxeden leku lasai eta umentzako jolasleku egoki izateko. Beste alde batetik, aisialdia eta kirolarekin lotuta dauka, baina han inguruan ere joan daitezkelako jolaslekuak zubi aurreko futbol zelaizarrean nola egingo den aisialdi eta kirolak egiteko gune egoki eta eder bat, nire aurrak izango dute beraien jolaslekua. Eskola, eskola bakizute ampliatzea dihoaztela eta horrek irisgarritasun arazo batzuk konponduko ditu, barruan igogailu bat ere badijoa, Jaurlaritzak egingo du obra, baina inguruan nik usten dut urbanistikoki hobekuntza batzuk igarri beharko genituzkela. Eta gero, aipatu nahiko nuke 13 eta 17 urte bitarteko nerabeen eskaintza. Hor, gaztedia teknikari jakin eta udaletxetik indar berezi bat egin beharko genduke, ez bakarrikan udaran egiten dian programa edo geldialdi horiek 15 egunekoak eta urtean zehar beste eskaintza batzuk asteburutan eta pixkat okupatuago egoteko kirolaldetik egiten dira eta badago jarraitasun jakin bat, baina udaletxe honek konpromiso hori hartu beharko luke. Kaixo, Lierni Arrieta Irureta naiz eta ingurumenaren inguruko galderakin natorkizuen. Orokorrean, 3 kezka nagusi ditutu hantxe bertan eta orokorretik konkretura ez bagea pasatzen alperrik aigean. Orduan, alde batetikan zaborraren bilketa, zaborraren bilketa eta plastikoak azken bolaran
itsasoan sortzen dituzten kaltiak eta ja oso nabarmenak dira. Eta hori, zabor bilketa, inguruan nire galdera, ze sistema proposatzen zuen, hau nola, edo bera mantentzen badeu nola hobetu, nola sensibilizatu jendia, nola eraginkorra bihurtu zabor bilketa. Bestalde batetikan, basuak, bai, pinudiak begira nola dauden, Espainiko gobernuak ozido kuprosoaren airezko tratamentua eragozten du, ez du baimenik eman, baina foru aldundiak oraindikane lurrezko tratamentua aldezten du. Udaletxetikan, ze gomendio emango zaie baso jabei, eta ze alternatiba proposatzea dituzue. Azkenikan, energia, bai? Klima aldaketa hemen da, eta energia berreztagarriak irtenbide izan daitezke. Zein da zuen proposamena? Esan dizuten bezala, orokorretik konkretura ez bagea pasatzen, alparrik aigia. Eskerrik asko. Bai, hondakin sistema. 2008an hondakin sistema aldatzen da, emaitza oso onak ematen ditu, eta gero kontua da, geroztik etzaio behar bezala jarraipenek ematen, eta oin egia esan, pixka bat okertu egin geha. Orduan, heldu inbertzaio batez ere landagunetako ekarpen guneai, eta subimosuko ekarpen guneai ere. Hondakin egin guk plantatuko genukena da, eta hori egingarria da, mankomunidadekin hitz egin degulako, zestuan generatzen duen organikoa bertan konpostatzea. Eta bertan konpostatzea egin batea baita ere, biogasa sortzeko aukera. Hor, inbertsio bat inberko litzake, diru laguntza egongo litzake, eta guk hondakin egin bintzat hori plantatze du. Basoekin, legila da, gaudela oso egoera fragilean. Pinudi danak gaixotu zaizkigu, bere garaia monolaborantzan aldeko apustu egintzalako, eta gure ustez, bada garaia beste apustu bat egiteko. Askoz apustu jasangarriagoa, eta bertako landaren aldeko apustua. Baso mistoen aldeko apustua egin behar da, kolorean hitzeko basoen aldeko apustua, eta iruditzako udalak lurjabe pribatuekin hitz egin behar dula, eta alda neurrian lur batzuk, herri ingurunekuak, ertxingunekuotaz eta inaiz, erosi egin behar ditula. Eta bere garaian, esan behar da ere, 1989an landaketa plan bat ere egin zala, geroztik utzila izan dana, gara hartan inbertsio esintiak egin zan, eta harri berriz heldu inbertzaio. Orduan, guk ezin bestian hori, gure lehentasunetako bat izangoa. Eta gero, egia da, klima aldaketan inguruan hor, lege bat ja onartu da, eta lege horren arabera, 2030ako momentu hontan gastatzen duen energiaren ehuneko 30% berriztagarrien bidez ekoitzi beharko genuke, eta hortik aparte baitere gaur egunean konsumitzen duguna baino ehuneko 30 gutxiago, ehuneko 30 gutxiago konsumitu beharko genuke. Horrek da interbentzio azkar bat eskatzeu, 10 urte berehala pasako dira. Eta gero, eta baita ere importantia da, 10 urteko privatizatu zaigu argiteria publikoa, suministro energetikoa, eta horrek gauzak hipotekatu egiten ditu, kontroletik kanpo gelditu zaigulako gure energiaren konsumo handi bat gu plantatzen duguna da, goien kooperatibarekin hitzarmen bat egitea, eta bide batez Iberdrola eta enpresa energetikoa handia horiek ezartzen duten diktadura horretatik pixkat ihes egitea, ikuspegi jasangarri batekin. Hiru ataleko galdera luzeak dira, saiatuko naiz motxean erantzuten. Zaborren inguruan, zaborren gaikako bilketa berdinarekin, sistema berdinarekin jarraitzeko asmoa dugu, baina bai detektatu ditugu, auzoetan batipat egin ditugun bisitekin, konposten inguruan badaudela desadostasun batzuk edo kexa batzuk, asko gauz asko garbitasunakin eta zerikusia azkenak, hori irtenbidea emateko 5. ontzi bat jarriko dugu organikoena, baina gainuntzean berdin jarraituko dugu. Pinuen gaitza, pinuen gaitzak soluziorik ez dauka, egila da oxido kuproso horrek ez duela gaitza sendatzen, egin dira ondo esan du bezala Liernik hegazkinez egindako fumigazioak, orain lurretik datostenak, soluziorik ez dauka. Guk aldundiarekin elkarlanean informatuko gera eta aldan eta hoberen saiatuko gera gaitza hau laguntzen. Aholkuak lurzalei,
segurazki gu baino askoz gehiago dakite jendea egongo da, eta baina bai kontutan hartu behar da produktibitatea. Produktibitatearen arabera, zuhaitz batzuk edo beste batzuk egokiagoak izan daitezkelako, baina beti ere produktibitateari erreparatuz. Eta gero, jasangarritasuna. Begira, hau modu honetara egingo dugu. Auditorio energetiko bat egitera joango gera. Bide batez, udaletxeak edo herriak dituen eraikin publikoak jasangarriago nola egin daitezken jakiteko. Oraintxe egin da polikiroldegia eta han goian plaka jarri dira eta horrelako neurriak derrigorrezkoak dira. Gustatzen zaigu, ez dut esan nahi honekin berdin egingo dugunik, baina gustatzen zaigu Ispasterreko eredua. Ispasterren 2011an egin zen auditorio energetiko bat eta haren ondoren jarri zen biomasasko kaldera bat, bertako pinuekin elikatzen zena eta gero plaka fotovoltaiko bat. Eta horrekin, herri guztiko eraikin publikoak hornitzen ziren. Ejemplo politia da, ez da herria handia eta izan diteke argi pixka bat emango digun eredu bat, alde hortatik. Kaixo, Arroa betikan ari naiz, eta galdetu nahi nizuen zuzen ere auzoei buruz. Badakigu zestuak auzo asko dauzkala, ez diala gauzak erraxak, baina jakin nahi ze asmo duzuen auzoekiko, eta bereziki, gure kasuan mintzat, bidegorria esango nuke dela aldarrikapen hautsitako bat, eta bidegorrian inguruan ze asmo duzuen. Eskerrik asko eta ondo izan. Egia esan auzo bakoitzakin ordu bete bat pasatzeko moduko egongo litzake, baina auzotan adibidez frontoiena. Auzotako frontoiak daude egoera parregarrian. Lasak baina inbestien jarri da, baina gainontzeko danak frontoi horiek txukundu egin behar dira. Eta, pixka bat Josebak Arruabeko kontuekin, Arruabea ere, eta hau plana idatzi duen aditu garbi izan du. Arruabea dago oso egoera prekaioan. Bere garaian larren etxebizitzako proiektua bertan bere ero izan, laurdena bakarrik eraikizian, da hor daude gune batzuk erdi eraikita, bestia erdi utzita, eta gero Arruabea daka irisgarritasun problema handi bat. Daola, oindela, 50 urte bezala, eta egoera oso prekaioan gaina. Rotonda bat ikua hor, 6 bat eta 6 daude errepideak bat egiten duen gune hortan, eta gure iritzi rotonda hori aprobetxatu behar da, arruko irisgarritasuna irtenbide bat emateko. Lurroiek ere bere garaian, lurroiek edian daude, legalde honetan ez talako erabakik gartu, baina gu uste lurroiek erabilita rotonda hori pixka bat arrualdea eman, eta teknikoki adituanak esaten du posible dela hori egitea. Orduan, oraindik ez da eraiki, badirudi arazo batzuk sortu dialako, lur kontaminatuak tarteko, orduan guk hauteskundiak EH Bilduk irabazte bat ditu, lehenbiziko beste egingo dugunetako bat izango da, Arruabeko arazo honi irtenbide bat eman. Bidegorriakin, kontua, oindala aurreko legealdian, bidegorria zesturaino ekarri zen, eta oindazka hor, 4 kilometro, eta legealdi honetan gertatuan izan da, beste azken bi legealditan, diputazioko aurrekontutan, EH Bilduk Podemosen laguntzakin, aurreloko bidegorria bukatzeko diru laguntzak eskatu ditu, partida eskatu ditu, eta dana atzea bota da. Eta 2019ko ere, 0 euro hau jarrita. Kontua da, prentsaurreko sorpresa bat horre egontzala, prentsaurreko hartan ere izan zala, hitzarmen badagola diputazio eta udaletxean artean, eta bidegorri hori 19an hasikoa da. Gu galdetu dugu eta hitzarmenik ez dago, eta 2019ko ere, momentuz 0 euro daude. Orduan, ez dakigu, 2019a badijua, baina kontua da, bidegorri hori egin behar dala. Auzo ikuspegitik, ikuspegi estrategikotik, eta beste kostako geoparkia eta Aratza Izgorri parkia lotzeko ezinbesteko izango dalako. Arrazoi du Josebak, zestuak auzo asko ditu eta zestuak auzoak mimatuta zaindu behar ditu. Gure programan jarri dugu auzo oreka punto garrantzitsu bat izango dela. Eta gero galdetzen du bide gorriari buruz. Kasu honetan bide berdea izango dena, lanak aurreratuta daude. Segurazki ez auzotarrak nahiko luketen bezain hainbeste, baina lanak aurreratuta daude. Gero, denborak eta faseak, nondik hasi eta nola segi, desberdinak izango dira. Dakigunez, aurten, Iraetako tunel txikiarekin hasiko dira, eta tunel handiaren egoera aztertuko da. Eta gero, ze bide egin behar duen planifikatu delako, Narrondotik Arrua bera dijoan tramo hori ere egiteko martxan
izan behar da. Hurrengo 4 urte hauetan, honi benetako bultzadaia eman egin behar zaio. Eta gu hor gainean egongo gera, jakitun geralako, eta auzotara joan geranean ikusi dugulako, benetan nola akuilu lana egiten duten ondo eta sakon, eta horre erantzun bat eman behar zaiolako. Baina lana bukatzen di joazte. Modu horretara, Zumarragatik Zumairainoko bide berdea batzutan, bide gorria bestetan, eginda egongo litzake. Aber, legealdi hau bukatzerako gauzak ia bukatuta dauden, bai? Bueno, nire galdera euskeran inguruan da. Irupena dakat, euskerantzat zestua arnazgune izanagatik ere pixkat relajauta gabiltzala, eta azken handian erabilera jetxin ote da, edo, ni behintzat nire kezkak baditut, eta jakin nahiko nuke ia zuek ere kezka horiek konpartitzean dituzuen, eta datozen legegintzaldirako badakazuen zerbaititeko asmoik edo... Bai, gure territorio libre bakarra, euskara alegia, orduan. Egia da, erabileran, kezkatzeko moduko datu batzuk dauzkagula. Eta batez ere da, umien artean eta normala da, gaur egunean da bombardua teknologia berriekin, hor badakizue, portzentairik handienean, 6 hizkuntzetan dauden euskarri horiek. Orduan, gure ustez hemen, inberda kontzientzazio kanpaina handi bat. Eta azkenean, hizkuntza bat erabiltze espaldin bada, bakizu hizkuntza horren etorkizuna zein da. Guk plantatzen duguna da, berriz, euskara aholku batzordea sortu bertu udalak, hor eragile guztia leku inbertzaiela, eta berriz esan behar dugu, arnazgunea bagea. Euskal Herriko eremurik euskaldunenetako batian bizi gea. Eta ezin da, berdintasunean euskarak ezin du konpetitu gaztelerarekin, frantsesarekin edo beste hainbat hizkuntzakin. Gu hizkuntza nolabait gizarte eleanitz baten aldekoa gea. Baina eske gure hizkuntzari eman beharreko atentzio bat espaldi madillo, ez dakit euskarak ez etorkizun eduki dezaken. Orduan, maila batean argi gorri batzuk piztuta dazkau, eta gero, legealdi honetan hartu den hainbat erabakikin ere ez gaude, batea doz. Ez dugu ulertzen, legealdi honetan nola liburutegian euskara teknikarien iritziaren kontra, gure iritziaren kontra, erderazko euskarria jarri dian umiantzako. Irutzezako lago, liburutegi publiko batean euskara lehenetxi berdala, eta bertako euskarriak nerabiantzako euskaraz izan behar duela. Ze gainuntzeko merkatuan dagoen guztia, gazteleraz dagoelako. Eta orduan, hori, gure iritziz, holako neurriak ezinbesteko izango dira. Orduan guk, eremu publikoan, lehenetxiko ditugun material danak euskarazkoak izango dira. Eta gero lehen esan ditena, aholku batzorde bat sortu eta eragilei lekua egin. Eta irutzezako baita ere hor, danbolinek, bai kultura elkarte bezala eta bai komunikazio egitura bezala, papel eta garrantzi berezi izan behar duela. Arrazoi dauka, Jonek, zestua euskaraz egiten du arnaz, eta alde hortatik izugarri kezkatuta egile esan ez gaude. Ni neu ez nago. Egila da ordea, bai, segun ze adinetan eta eragile edo motibo desberdinengatik, joeratxo batzuk agertzen diala, ez? Erderara joateko. Baina ez izugarri kezkatuta egoteko. Alare, atento egon behar gea, eta euskarako teknikari jakin, ikusi nondik nora dauden ahulgune horiek, ezta? Batzuk izan daitezke, adinak berak, horrexago egiten duelako kanpora hartzen dakoan. Beste batzuk izan daitezke, teknologien eraginez, edo ze telebista ikusten duten etxean, edo etorkinekin ez dakit, zer ikusi jauzken detaile batzukin, ez dakit, baina bestela orokorrean zestuak euskaraz egiten du, eta horrela jarraitu behar du, baina adi egon behar gera, hori bai. Ikusita gaur eguneko baserritarren egoera ez da honena, eta zarrak utzi eta gazte generazio berrik atzetik nola ez datorren, jakin nahi nuke zein dan zuek dakazuen asmoa arazo hori aurre egiteko. Azkeneko hamarkadetako tendentzia izan da bizkat eremu rurala ustu eta eremu urbanotara jetxi behar izan du jendeak, eta hor faktore asko daude. Guk udaletxetik ingo duguna izango da, oin arauen aldaketa baten redakzioan gaude. Momentu honetan arauen arabera, baserri bakoitzean bi etxe bizitzarako habitabilitatea dago, guk hirurakoa planteatuko dugu. Azkenean, belaunaldi berriak ere, bertan bizitzan jarritzeko aukera eukitzeko, eta gero da batetik baserria ezin da soilik bizitoki bezala konsidera, gero da jarduera, baserritarrei esker, gure lurrak eta gure mendiak euki ditugu, baldintza egokitan, eta hor arrisku bat dago. Orduan iruditzako erraztasun guztiak hemen berdiala, baserriko jarduratik bizi nahi duen guztia, jardura hortatik bizitzan jarraitzeko, eta hain ez hitzaiten lehen sektoriaz, eta gure
elikagaiaz. Eta hemen gaur egunean ere, badakizuek, globalizazioan ondorioz, kasi gaiga munduan bestaldeko elikagaiak jaten eta bertan ekoitzitako elikagaiak baztertzen, orduan bertako elikagaien aldeko apostua egin behar da. Beste ekologikoki jasangarriago dialako eta baita ere ekonomia lokala bultzatzen lagunduko dulako eta baita gure baserritarren bizibideako ere ezinbesteko izango alako eta hor gauza batzuk egitea posible da. Bai, gizartea dijoan lekura joan da, nekazariak eta baserritarrak belaunaldi ez da lehen bezala, hori egia da. Eta udaletxe honek horren errezeta magikorik ez dauka, bai eukiko ditula inguruan eta ondoan laguntzeko. Nola? Bueno, ez dakit bururatzen zait adibidez, zuzeneko zergakin pixka bat kondeszendenteago izaten, batez ere, belaunaldi, lanbide hori hartzeko zereginekin zerikusik ez dauka, baina errepideak, baserritako errepideak konpontzen, gauza serioa dira, askotan saneamentoko arazoa daude, ematen digun denbora hor ere edo aurrekontuak hor ere sakontzeko, urkomerekin lanean aritu beharko gineke, hori ezinbestekoa da, azoka batzuk eta jarri daitezke, baina horrek ez du Garikoitzek planteatzen duen problema serio sakon horri irtenbide ematen. Ondoan eukiko gaitu lehen sektore horrek, baina modu horretara saiatuko gera lan egiten, ez? Arratsaldeon, zeztuko dute gaiei bi galdera etxo. Eta bi galderak zerikusia dute giza eskubideen urraketakin. Lehenengo galdera, astelehenean bete ziren 80 urte, gerra zibila amaitu zela, eta memoria historikoaren inguruan ze asmo dezuen galdetzea gustatuko litzaidake. Eta bigarrena, orain dela gutxi arte, inolako zentzurik ez duen indarkeria dela eta zeztuan sufrimendu handia egonda, erailketak egon dira, zaurituk egon dira, torturak egon dira, eta gustatuko litzaidake egia, justizia eta erreparazioaren inguruan ze asmo dezuen. Besterik gabe, ea, ze erantzuten dezu. Hor hasteko baina esan behar dugu zestua bezala igual pixka bat atzien gelitzen ari gala, ez? Batez ere, 56ko gerrak zuna suposatuta, zorra aurreko belaunaldiak normalan bezala gauza asko isildu egin dituzte, eta guk ere hor ezinbesteko iruditzen zaigu testimonioa jaso, eta bai Zumaia eta bai Azpeitian, hor Arrantzadik egin du zestuan ere horren inguruko lanketa bat egitea. Gertatu zena jakin egin behar dugu, eta gauza asko gertatu zian, eta oso larriak gaina. Piskadaia gure garaietara etorrita, baita ere usteet, danok dagokigula, egindako minaren aitorpen orokor bat. Eta hori egin behar dugu danok, azkenien jende askok sufritu gulako, eta hori aitortzea ezinbestekoa delako. Guk hor, memoria eta bizikidetzarako batzorde bat osatzea proposatuko genduke, irikila, eta hortikan gai hau landu. Eta gero esan behar da goza baita ere ez. Badirudi, alde batetik hemen iragana erabili nahi da, Euskal Herriko tablero politikoko, sektore politiko bat pixkat kaltetzeko, ez da, kontua hori da. Iragana ezin dugu erabili, inori nolabaiteko desgaste politiko bat eragiteko, ez? Eta nien ez bate bibilikoa, baina, esatean bezala, pekaturik ez daukana bota ezala lehenbiziko harria. Nik uste, pixkat, bizikidetzak etorkizun eraiki behar baldin bada zentzu, eraikitzaile batean eraiki beharko gendukela. Eta, ez dakit, oin dela pare bat urte hor, Zeferino Peñaren omenaldian izan gainean, hain zuzen Zeferino Peñaren alabak eta Jose Mari Kortaren hiloak musikaduta irakurri zuten alako zea bat, poesia moduko bat, eta uste ua zala klabia, ez? Mendekuri gabe, gorroturi gabe, etorkizuna eraiki. Iragana ahaztu gabe, baina azkenean, pixka bat, bizikidetza duin bat eraiki nahi baldin badu ezinbestean danon aldetik jarri behar dugulako. Gustatzen zait Ibonek egindako galdera, eta beharrezkoa iruditzen zait. Nola egingo dugun lan arlo honetan? Begira, hasteko Arantzadi elkarteakin eta Gogora institutuakin harremanetan jarri. Beste hainbat herrik egin duten bezala Arantzadiri ikerketa bat eskatu. Gerra zibiletik ona izan diren egoera tamalgarri horiek ze nola jaso diren eta ze emaitza ematen dituzten. Herri batzutan liburu gixara aurkeztu dira, beste batzutan aurkezpen batekin, ikusiko da formula, baina eskatuko digu ikerketa hori egiteko. Beharrezkoa iruditzen zaigulako, eta gainera,
Hemendikan urte oso gutxitara, adibidez, Gerra Zibilean bizi izan zutenek ez ditugulako gure artean izango, eta hauen testigantza ezinbestekoa delako. Geroago, frankismoan izan direnak ere bai, eta ondo dion bezala Ibonek, herri honek danetik pasadu. Torturatuak izan dira, erailak izan dira, mehatxuak izan dira, eta jakin behar dugu, eta esaten genuen gure apustua legealdi honetan, motorra, kultura eta bizikidetza izango dela, eta hau bizikidetzaren parte bat da. Hitz egitean normaltasunez, taburik gabe, zer pasa den, eta relato normal bat egitea. Horrekin pedagogia sano bat egin daitekelako, eta denok ikasi, aurrerantzean gauzak hobesago izan daitezen. Zestuako errepidea edo variante esaten diogu nahi, egia esan trabesi urbana bada, eta horre dauzkan baldintza batzuk, bai hasi Lasaoko Alberdingo errebueltatik pasatuz Bainutxeko zarrera erteran dagoen problematikakin, akue bidegurutzeak, eskola aurreko bidegurutzeak, arteak bati bat, Arteaga auzoko zarrera irterak, eta horietanak bai autoentzako eta bai oinezkoentzako zerbait gehiago eskatzen dula, hobeto mejoratzia, eta gai horretaz iritzia jakin nahiko nuke. Gure lehentasunak, ez? Batez ere, herriguniei dagokionez, abestia eskenean, Aldundiaren eskumena dalako. Gure ustez, Arteaga auzua herrigunearekin lotu egin behar da. Legealdi honetan hasieran horre alako zea bat egon zan, baina, gehiago etzan atea, eta horren bueltan, geltokia aldatzea planteatu genuen guk, eta hori onartu zen, geltokia kanposantu ondo ekarri zen. Baina, alata guztiz iruditzako, gure guztiz behintzat, proiektu bat gauzatu behar dela, gasolindegi paretik hasi eta mediku etxearaino lurperatzeko. Eta gainetik, Arteaga auzua herrigunearekin lotzeko. Horrekin lotuta, Arteagako auzuaren irterak, autosek errepidea ertetzeko, oso arriskutsuak dira. Eta orduan, gure ustez, Arteaga auzuaren beheko aldian, hirietatik gatozela, herriko sarrera eta Arteagako sarrera hor biribilgune bat egiteko espazioa egon leike, gaina Malkarra ere 1,6 berakoa da, eta orduan biribilgunea egin leike, eta guk plantatuko genuken izango litzake, sarrera Arteaga auzoare hortik egitea. Eta gero da bestia, Akurakua. Akurako sarrera ere, oin dagoen bezala, erozena paretikan guk gora ematea planteatuko genduke. Hau dana teknikoki, aztertu inberda jakina. Eta orduan, mediku etxe paretikan, eskola gainetik, Akura sarbidea egin. Hau, ala moduzko planteamendu batzuk ikuspegi teknikotik ere egin da, baina iruditzako hau garatu egin behar dela. Eta, gaina, iruditzako egingarria dela. Hor bere gara beste proiektu ondilo eta bat zeuden, baina iruditzako hau egingarria izan lekeela, eta gu, aldundiari bintzat mai gainean, hau jarrioko genioke. Honi erantzuteko, aipatu nahiko nuke gure programan espreski agertu dugula Zestoako sarrera irterak hobetuko ditugula. Zestoako sarrera irterak hobetzean zeri buruz ari naiz? Guk begiz jota daukagu batez ere bigarrengoa Zumaiatik zatozela, ez delako posible kotxeak nola ibiltzen garen bi norabideetan pasa ezinik, eta hori irtenbide bat emango digu, bai ala bai. Beste batzuk ikerketa o azterketa bat eskatzen dute. Akuarako bidegurutze hori oso kaskarra da, ez dakit lekuri dagoen biribilgune bat egiteko, eta gure konpromisoa da aztertuko degula gai hau. Baina bai, Zestoara sartu eta irtetzeko kondizioak hobetu behar dira. Hori errealitate bat da. Eta gainuntzean, hirigintzari erreparatuz, pixkat aipatuko ditut zerrenda gisa, buruan dabilzkigun proiektuak, ezta? Bat ontsa aipatu dugu, sarrera irterako hobetzearena. Bestean noski kulturetxe berriaren eraikitzea. Zubi aurreko futbol zelai zaharra aisialdirako eta kirol gune egitea. Orokorrean, herrian dauden irisgarritasun eta mugikortasun arazoei konpontzen joatea, poliki-poliki, badaudelako oraindik leku asko zuzentzeko. Eskola handituko da, hori Jaurlaritzaren obra izango da, baina kontziente izateko denok ere hori egingo dela eta horrek ere urbanistikoki bere inpaktua edukiko dula onerako. Eta gero, auzo batzutan egingo ditugunak. Arruabean esate baterako, orantxe hasita daude, berez horregatik lanak aurretik gestionatuta daude, baina
biribilguneak egingo da, eta horrek sarrera berri bat aterako du. Ikastola berria egitean, arrua behan gelditzen diren lokalak beste erabilera bat emango zaio, batzuk geldituko direlako utzikan. Eta auzoetan berez dauden beharrei heldu. Egin ditugun bisitetan konturatu gera, gauza batzuk demanda batzuk dira txikia, beste batzuk handiagoa, baina haiei helduko diegu, ezta? Eta nik usten dut horrekin gehienak behintzat aipatuta gelditzen direla. Bueno, galdera tipikoa da, baina nik uste dut nahiz lan egudokilena galdera horri erantzuteko, orduan barkako jazue, baina nire akatzetan ere birtubiak baloratzeko edokilena ez nahizi, ni orduan ez dizuet erantzun zehatzik emango. Bueno, ez zait gustatzen niri buruz aritzia, hori inkomodo egiten zait, baina, galdetu diazunez, egingo dut, hausnarketa propio bat. Nik usten dut pertsona bat naizela entzuten dakina. Eta nabilen munduan, kulturan eta musikan, entzuten jakitea oso importantea da. Ohituta gaudelako jende desberdinakin lan egiten, taldean lan egiten, eta bestei entzuten, besteen lekuan jartzen. Eta iruditzen zaizkit, balio horiek, kulturak berez dauzkan balio horiek, desberdinen arteko batuketa hori sustatzeak eta bar, kasu honetan herrigintzari edo politikari, on egingo diola. Eta nik aukera hori usten dut ematen dutela, horregatikan, zergatikan ez. Aritu herrigintzan modu horretara ez. Bueno, nik uste, zestoek kolore pixkatu egan bertzak dela. Nik herri hau zuri beltzean ikusten. Eta legealdi honek herri hau nik uste zuri beltzean jarri dut. Xetasunetan ez naiz, sartuko askoak emango liakelako. Baina iruditzezat, herritarren gandik, eginez baino egutiago dagoela udala. Eta hori ez dela bati hona. Hartu dian hainbat erabaki ere, eta gero beste okerrena, ez da askotan erabakirik txarrena erabakik sartzea dalako, ez? Gero, momentu honetan esan berdet, daudela gauza batzuk, adibidez, arartekoaren ebazpen badago, udaletxe estona bate leku honien usten. Gero, beste ebazpen bade badago, datuen babeserako bulegotik eginda, udaletxearen kudeaketara hausietan jartzen duena. Momentu honetan, kontuen hausituak ere, udaletxea intervenitua dauka. Badirudi, hausazko kontua dela, baina, guzti hauek mahai gainean jarrita, nik uste balorazio oso eskorra egin berdala herritar bezala. Eta gero, hortik aparte baita ere, gure baliabideen inguruan egindak kudeak eta argiteria publikoa privatizatzearen ari hori sarraski handi bat izan dela. Ikuspegi publikotik hori benetan onartezina da. Guk alde hortatikan oso balorazio eskorra egiten dugu, eta oso horitxak esaten dut. EAJaren legealdi honen hasiera, aitortu behar dut, edo niri ala iruditzen zait nahiko modu traketxean hasi zirela, eta ez zutela jakin barruan gauzak behar bezala gestionatzen publiko egin ziren desadostasunak, eta horrek ez zuen irudi onik eman. Baina egia da baita ere, egia da, gerora lan egin dela eta orain emaitzak ikusten ari direla, bai egin diren azpiegituratan eta egin diren hainbat lanetan. Nola ikusten den desberdina da, eta hainbat buru, hainbat aburu, hori horrela esaten da. Eta argiteriarena da, ejemplo garbi bat, ezta? Argiteria denak batera konpontzen hasi zirenean, desadostasun handiak agertu ziren, eta segurazki etzen jakin herriari komunikatzen zenbat denborako lanak nola bukatuko ziren da zenbat fase izango zituzten. Eta hori bera aprobetxatu izan du, adibidez EH Bilduk privatizazioaren aurka joateko. Nik usten dut hori dauzkagun baliabideak modu inteligente baten martxan jartzeko ejemplo garbi bat dela. Denok privatizatzen dugulako gure egunerokotasunean gauzak. Etxe garbitzailea kontratatzen dugunean, etxe garbitzailea privatizatzen ari da garbitasuna. Garaje bat garbitzeko privatizatzen dugunean, enpresa bat privatizatzen ari gara, ez dugu garbitzen. Esan dezake norbait, baina hori ja norberaren bizi personala da eta udaletxea da, bai. Nik usten dut, benetan, kasu honetan, privatizazioa modu txar batean saltzea ez dela egokia. Datuak daude hor, eta emaitzak ere bai. Nik usten dut alde hortatikan aurreko taldeak gauzak ondo egin ditula. Akaso komunikatzen ez du ondo asmatu, baina beren lana egokia iruditzen zait.
Adostasuna kontuakin, hemen gauza bat esan behar da. Hemen, Bilduk hauteskundeak irabazten ditunean, beti oposizioari batzordean zuzendaritzak eskaini izan dizkio. Alderantziz berriz ez. Alderantziz EJak irabazi izan ditunean, gobernu egunekonean beak hartu du. Eta bereziki mingarria izan zen, 11an Bilduk laron botoatek hauteskundeak irabazi eta hala ere, PNV gobernuko aldiz bi batzordean zuzendaritza hartzen du, 2015an hauteskundeak gehien enpate teknikoan bukatzen dira, eta batzorde guztiak PNV hartzen ditu. Eta oposizioa hortxe armailetan egon geha. Nik hori izan da, ustez zestuan, ez dakit, bipartidismo kondenatuta godela emateu, eta orduan guk garbi dakau, hauteskundeak galtzen dituen indar politikoak ere, ordezkaritza handia daukala, eta guk konprometitzea hauteskunde EH Bilduk irabazte baldin baditu, beste bintzat, ogasuneko batzordean zuzendaritza oposizio hori emateko. Uste dugu, EHko kontrol ekonomiko guztien kontrola oposizioa edukitzea, gardentasunaren ikuspegitik, oso importantia dela. Eta orduan, guk hori, konpromiso hori hartzen dugu. Eta gero bestia da soldatan kontuana. Hau ere, hauteskundeak pasa horretik adostuko da geno asko zobeto. Guk garbi izate dugu, zestuko alkatiak beste gabe, 60.000 euroko soldata gordina eukitzea, guri gehiagizko edukitzea zaio. Egia gauza duin batez hitzein. Benetan gaur egunean ikusten egia, hainbat gazteek, ez da naiz sekulako kualifikazio eduki, bi lizentziatu eta barra eduki, eta gehien 1.000 eurotara iristeko zailtasuna dazkatela. Eta guztet, herritarri sortuñon errespetuatik, soldatak ere duin behar ditugula, eta odoletxea ezin dugula gure onura personalagin pentsatuz. Ni nahiko nuke gauz askotan egotea adostasunean. Gauz askotan. Irakurri ditut beraien lan hilduak nundi joango dian, eta gauz askotan ados egoteko motibuak daude. Bai, arlo sozialean, egin beharreko politiketan, zergatikan ez? Nik uste baietz. Kulturan, kulturetxe berri bat diagnostikatzen dugu herri guztiak, eta ez nuke nahi kulturetxe bat politizatzea. Nik usten dut, denok ikusten dugula behar hori herrian badagoela, eta nik usten dut hori erantzun bat eman bertzaioela, baina musikan izaten da bezala al unisono. Ezin da, hori politizatu, behar hori badago eta. Eta, gainuntzean denborak esango du. Guk estilo berri bat planteatzen dugu, nik behintzat estilo berri baten sinisten dut, entzuten dakiena, modu irekian, eta denborak esango du. Publikoak daude alderdi politikoan neurrira egin da. Hori aitortu egin behar da. Hau demokrazia baino gehiago da partidokrazia bat. Eta hori guztien behar da. Erakunde publikoanak herritarren neurrira jarri behar dira. Horrekin esan egitena da. Hor lau paeta barruan bukatzen duen 11 launen esku ezin du egon herri honen kudeaketa. Herri honetan kapital handia dakau. Eragileatza aberatsa dakau. Kulturaren mutikazita beste ere guztieta baino. Eta herritarrei udaletxea ireki egin behartze. Guk orduan aholku batzorde bat baino gehiago osatu nahi ditugu herritarrei lekua egiteko. Ze askotan udaletxean daudenak, baina askoz ezagutza eta kualifikazio handiagoko jendea badaukagulako, gaztiak hasita energia berriztagarrien inguruan badauzkago gazte batzuk ikasketa burutu dauzkatena eta kapital guzti hori udalak jakin behar du aprobetxatzen. Eta orduan, azkenian nire duguna da udaletxe bat herritarren neurrira eginda. Nire lan egiteko modua ohituta nagon bezala, orain arte kulturgintzan eta Bilboko txistulari banda zuzentzen ere lantalde baten buru naiz, izango da barruan daukaten inertzia batek bultzata aritzen izen bezala. Entzuten, erabakiak hartzen, erabakiak batzutan hartu egin behar dira, ezin da dena seminarizatu eta dena erabaki denon artean eta erabakiak hartu egin behar dira, baino entzun eta gero eta beste aldean ere jarriaz eta aukerak ematen debate baten ondoren minimo bat hitz egin dela eta gero ja erabakiak hartzen dira. Hori izan da nire laneko modua eta ikusten dut politikan ere edo herrigintzan ere horrela behar duela izan ez.